Egunon, hemen gaude berriz ere, Aranguren telebista, kasu honetan, Labianon. Zergatik, maiatzaren 2 eta 5 bitartean aurten ere Euskararen astea ospatu delako. Eta gaur, maiatzak 5 larunbatarekin Euskararen eguna ospatuko da jaia amaitzeko. Ikusten duzuen bezala, buru handiak, erraldoiak, gero gaita poteoa egongo da, gero txapak egiteko tailer bat edo horrelako zerbait, bueno, saiatuko gara denetan parte hartzen, eta hemen dagoen giroa zuei helarazten. Beti buru handiak eta erraldoietaz ari garenean, beti altxatzen dituztenekin elkartzen gara eta hoiekin hitz egiten, baina beti hazten ditugu musikariak. Bueno, Andres, tira, zu gaita jotzen duzu? Bai, gaita jotzen dut, orain dela urte asko hasi ginen eta, bueno, pozten gara. Bueno, ondo beti egoten zarete herri guztietan barna zuen musika sartzen, nola funtzionatzen du gaitak? Hau da, ez dakitzen bat zulo ditu edo ze tonutan dago afinatuta edo... Bai, beti hasten zaizkit zenbat zulo dituen, uste dut, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eta hemen beste bat. Baina hauek ez dira erabiltzen, normal. Hori da, soinua ateratzeko edo, haizea bertatik ateratzeko, eta... Eta hori, afinatuak egon behar dugu, hori, musika ongi entzuteko, eta zaila da batzuetan afinatzea, baina, bueno. Bai, hori entzuna daukat, gaitak haien artean ondo afinatuta egotea zaila omen dela. Ez zuek txarrak zaretelako, baizik eta berez instrumentuak ez duelako laguntzen. Bai, hori da, badira beste instrumentuak, zeren hori, afinatuak daudela ja, orduan ez dago arazo hau, baina gaitarekin eske hori artisaua da eta batzuetan hori bokillaren arabera edo instrumentaren arabera da la leche afinatzeko, baina bueno, saiatzen da eta normalean saiatzen eta ordu asko sartzen badituzu, lortzen da afinatzea. Bueno, eta amaitzeko eta igual musika pedagogia edo egiteko, ze motatako instrumentua izango litzateke, zurezkoa, haizezkoa? Bai, haizezkoa eta haizezkoen artean zurezkoa. Bai, eta hori, haize sartu behar duzu eta tira. Eta soinuari ateratzen utzi? Soinuari, soinua hori, ateratzen duzu, eta, gero auzokideek igual ez dira hain konten zuri entzutean, baina, hau da instrumentua. Bueno, mila esker, ez dizuten bora gehiago lapurtuko, hemen zure zain daude eta, jarraituko dugu hemen, igual txiki hauek elkarrizketatzen, edo... Nor zaitugu? Oier. Oier, eta zuzez, nor zara, tartalo? Bai. Bueno, eta dantzatzea gustatzen zaizu, erraldoiak edo... Bai, erraldoiak. Erraldoi hau zuk egin duzu edo? Nire aita. Zure aitak egin dizu? Jo, zorionak oso polita da, Bueno, segi dantzatzera.
Bueno, hemen mugimendua badago, ez dakigu oso ondo zer gertatzen den, baina ikusi ditugu hemen inguruan txapa pila bat. Eta, bueno, galdetuko dugu aber zertan datzan guzti hau. Mikel, apa, egunon? Haupa, egunon. Zu altzara guzti honen antolatzailea. Ba, Hugo eta biok ari gara hemen antolatzen txapen tailer txiki bat. Txapen tailerra, eta zertan datza? Ze txapak eginak badaude, baina beste batzuk, nolabait inolako ez marrazki, ez izenik gabekoak. Ba, moztu egin genituen zirkulo txuriak, eta orain badago aukera margotzeko zirkulo txurien gainean, eta gero egiten dugu gu txapa. Beraz, edonork edo zein marrazki egin dezake, edo zerbait idatzi, eta gero horrekin txapa bat egin. Hori da, horrela da. Eta adibidez, Aranguren telebistak bere logoarekin txapa bat egin nahi izango balu, posible izango litzateke. Posible izango litzateke, baina ongi marraztu behar duzu, Bueno, ni naiz bat ere marrazkilari ona. Tira, laranja kolorea lortu dut, eta oraina papertxoren bat edo bilatzen dudan, eta saiatuko naiz txapa egiten gure logoa imitatzen duen txapa. Esan bezala oso gaizki marrazten dut, baina tira, saiatuko naiz. Hugo, mesedez, non hartu dezaket paperaren bat edo? Papertxuriren bat nik txapa marrazteko pasatuko didazue, Mikel? Non, hor, a ber? Hor, Hor hartu beharko dut papera, eta gero paper hori marraztu? bai, Zuk egin alduzu marrazkirik? ni ez. Eta egin behar duzu? Ez. Eta hemen norbaitek egin aldu txapa bat. Egina badauka. Zuk hor daukazun txapa hori zuk egin duzu? Uste dut baietz, baina bueno, orain nik nirea egingo dut. Saiatuko naiz behintzat. Esan bezala naiz oso marrazkilari ona, baina, bueno, itxura behintzat badu, ez? Tori, Hugo, mesedez, egidazu txapa. Aranguren telebistako txapa. Bueno, marrazkia ez dago oso ondo, baina tira. Zenbat da, edo? Nahi duzu dena. Nahi duguna, bueno, oraintxe aterako dugu hemen ez daukat eta poltsa, baina emango diogu zeo zer. Mila esker. Ez horregatik. Bueno, hemen gaude dantzan ibili diren hauekin, tira, egunon, nortzuk zarete? Aranguren Ibarreko dantza taldea gara, euskara zerbitzutik antolatzen dena, eta hori, urtero bezala hemen egon gara dantzan, oso gustora. Eta laurok egin duzute dantza? Bueno, gu hirurok. Hori gu biopagara irakasleak eta Luzia bada dantzaria. Zu ere dantza egin duzu? Bai, Bai, eta ze dantzak egin dituzu, izenik baldute? bai, zapatagi eta sorgindantza.
Eta sorgin dantza, eta asko ensaiatzen dezute edo astean zehar zenbaten saio egite dituzue? Ba, orokorrean, astelenero ordu terdi egiten dugu, sala honitzeko gelan udaletxean dagoen gela batean. Norbait interesatuta egongo balitz, Ibarreko norbait apuntatu daiteke edo? Bai, urtero irekitzen dira matrikulazio epeak iraia garaian, gutxi gora bera, eta hori, Euskarako boletinean agertzen dira, eta nahi izan ez gero, adin guztietarako txikientzat prestatuta daude klaseak. Bueno, oso ondo, badakizue, dantzatzeko premia baldin baduzue edo ikasi nahi baduzue, Aranguren Ibarreko dantzataldearekin hor baduzute aukera. Bueno, mila esker eta ondo pasa. Zuei, mila esker. Venga, agur. Yeah.